Historikoa zen astearte gauean Lauburu Ibarrak jokatu zuen partidua. Errege Kopako lehia jokatu zuen talde moreak lehenengo aldiz. Partidu historikoan historia egin zuen Lauburuk. San Juani 3-2 irabazita Errege Kopako final 32-renetara sailkatu da. Lorpen handia ulortzeko lan asko egin behar izan zuen Ibarrako taldeak. Lehenengo zatian, defentsa aurreratuarekin hasi zen jokatzen kanpoko taldea. Laubururi kosta egin zitzaion aurrera egitea eta aukerak sortzea. Lehenengo gola kanpoko taldeak sartu zuen. Falta jaurtiketa bat, biken jaurtita. Gola jasoarren Lauburu etzen kikildu. Larun batean jokatu zuen partiduan gola jasotzeak mina handia egin zion taldeari. Kopako partiduan ordea, taldeak aurrera egitea lortu zuen. Ez hori bakarrik, baita 3 gol sartzea ere. Berdinketaren gola Aldalurrek sartu zuen. Bi eta bateko Saldizek sartu zuen talde guztiek egindako jokaldi bikaina borobilduz. 3 eta bateko gola Carlosenak erdietsi zuen. Kontraerosoko jokaldi bat maisuki amaituta. Atxeden aldirako bideratuta zuen partidua Lauburuk. Bigarren zatian San Juanek zuen guztia eman zuen. Hilela bizi jokatu zuen kanporaketan aurrera egin nahirik. Aukera asko eta onak izan zituen talde nafarrak. Bai partidua berdintzeko, baita irabazteko ere. Partidua bukatzeko 6 minuturen faltan, 2 jokaldi erabakigarri izan ziren. Andoni Carlosenak txartel gorria ikusi zuen eta aurrengo minutuan San Juangoen bigarren gola iritsi zen. Azken 5 minutuetan, tentsioa, urduritasuna eta antsietatea bi taldetako jokalariengan antzematen zen. 2 ateetan izan ziren golak sartzeko aukerak. Ibartarren zorterako, etzen markagailuko emaitza aldatu. Andoni Carlosenak ikusitako txartelgorriak baldintzatu zuen partidua, baina ez emaitza. Bigarren zatiko espulsio horrek pixka alteratu jokua dola eta kosta zaigu bigarren zatia luzein zaigu, baino guztua. Partiduak iraun zuen bitartean asko sufritu zuten Lauburu Ibarrako ordezkariek. Hala ere, behin partidua amaitutakoan gozatu ederra hartu zuten. Ez da gutxiagorako. Vamos a intentar disfrutar, si podemos hoy, disfrutar en el sentido bueno de la palabra. Lógicamente no podemos hacer juergas ni nada porque mañana hay que trabajar, es día entre semana, pero vamos a intentar disfrutarlo. Es un premio que era ya jugar hoy y un premio gordo es el haber conseguido hoy la victoria. Ha sido un partidazo de Copa donde todos nos hemos dejado todo, rivalidad, polémica con los árbitros, lo ha tenido todo, una primera parte. Sobre todo en la primera nosotros hemos trabajado bien, quitando la entrada en el partido que hemos estado un poco justos, nerviosos quizás, se nos ha hecho un poco ansiedad quizás, pero luego hemos entrado en el partido, hemos conseguido jugar bien, llegar, anotar, nos hemos estado bien en el marcador y en la segunda ya al ser partido de Copa aquí todo el mundo aprieta, nos ha costado mucho salir, luego la polémica al final del partido con las expulsiones, no tarjetas, no amarillas, pero es la polémica que hay, los árbitros siempre lo hacen lo mejor que pueden. Y lo bonito es haber ganado y lo que dices, intentar empezar a pensar ya en el partido siguiente, pero no de Copa, sino de Liga. Bakigu ze izango zen partidua batzela, eta hoxe egin dugu partidua luze dintzaigu, baino azkenen lortu dugu gure una lortu, eta hoxe kontentu. Orain, ligako partiduetan konzentratzea izango da garrantzitsuena. Halere, hurrengo kanporaketan, bigarren mailako aurkari baten aurka jokatuko dutera jakitun dira taldean. Amets egitea polita da, eta horretarako aukera du Lauburuk. Azkenen partidua hurrengo urtetik indako lan guztian aurretik dago, eta azkenen poza hurrengo fasea pasatzea. Lo bonito es que en octubre, cuando toque ya no sé las fechas, tendremos otro partidazo aquí para toda esta gente que hoy, vamos, nos ha arropado, nos ha llevado en volandas. Y les traemos un equipo de segunda.